Bueno, web 2.0 zer den galdetzen baduzue, lehenengo eta behin esan beharra dago, jarrera dela. Esan nahi dute erabiltzaileen jarrera. Horrek esan nahi du, ba, irekitasun maila bat eduki behar duela pertsona horrek gauzak plazaratzeko, publiko egiteko eta modu irekian eta libreki egin alizateko hori hain zuzen. Eduki libreen eta eduki irekien ez baita gauza bera. Irekien garaia heldu da web 2.0 mugimendu horren bitartez. Tin O'Reilly eta O'Reilly Media enpresako langile batzuek aipatu zuten edo finkatu zuten kontzeptu hori, konturatu ziren ba, benetan gauzak aldatzen ari zirela interneten, World Wide Web izeneko sarean, eta horrexegatik ikusita ba, nola funtzionatzen zuten aplikazio batzuek esan zuten ba, SaaS edo onlineko zerbitzuen garaia heldua zela. Beraz, horrek ekarri zuena izan zen lehenengo eta behin ba, software zerbitzuen, onlineko zerbitzuen arrakasta, hainbat enpresak itxi behar izan zituzten ateak eta edo birtziklatu eta zerbitzuak egin hain zuzen webean ateratzeko zerbitzu bezala, webean argitaratzeko, eta horrelatxe sortu ziren, esate baterako, ba, Flickr, YouTube, eta hainbat aplikazio web 2.0-koak. Beste gauza garrantzitsu bat da, aplikazio horiek API irekiak edukitzea. API da interfazia hain zuzen aplikazioaren interfazia, programazio interfazia. Eta hori zergatik, ba, aplikazioen artean nolabaiteko ba, elkar komunikazioa egoteko eta erabili ahal izateko zerbitzu guztiak eta mashupak sortu ahal izateko ezinbestekoa da hain zuzen API horiek edukitzea. Hori da labur bilduta web 2.0 zer den. Beraz, suposatzen da, baldintza guztiak bete behar dituztela zerbitzu horiek eta enpresa horiek esan alizateko haiek horrelako zerbitzu bat daukatela interneten gaur egun. Beste alde batetik ere, pentsa dezagun, ez dela soilik web edo World Wide Web izeneko sare horri dagokion zerbitzu bat edo mugimendu bat. Ez. Zergatik esaten dudan hau, ba, beste baliabide batzuk ere baditugula, esate baterako Second Life eta irudeko munduak, metabersoak, eta hoiek ere web 2.0 zerbitzuak dira. Nik uste dut gauza gehiago esan aldirela, baina labur bilduta, larriki erraiteko, nik uste nahikoa dut.